Bale, edozein zirkunferentzia egiteko, zer egiten dugu hementako zirkunferentzia, gehien erabiliko duguna izango da, hau, bai, zentro eta puntua. Pues imaginatu zentro hemen nahi dudala, pues aktibatzen dut elkarrunea, klik, eta gero, sar dezaket edo erradioa zuzenean, edo, zenbakiz, edo imaginatu artino nahi dudala. Pues elkarrunea aktibatuta dagoenez, klik egiten dut hemen, eta listo. Bale, baina imaginatu bakarrik nahi duzuela, hau, bale. Pues orduan, hori zirkunferentziak egiteko. Edo, bueno, zentroa jakinda. Bi punturekin aktibatzen dut nahi dudana, eta beste puntua, imaginatu hemen da, hola, edo hemen, bi punturekin, edo zuen lekuan, ez? Edo hemen dikona, dala, bai? Edo, ona, bai? Nahi duzuen lekura, bale. Hiru punturekin, zentro eta erradioa, zentro eta erradioa ere bai, zentro eta puntua oso antzikoak, bale, hemen arkua nahi nuen ikusi, bai. Hauek ikusiko ditugu gehiago, bale, arkua, zelan egiten da, bale, zentroa, puntua eta angelua, bale, orduan, aktibatzen dugu, orduan, arkua, honen barruan dago, ez dago honetan, eta zer esaten du lehenengoa, zehaztu zentroa, venga, pues hau izango da, elkarrune bat denez, aktibatzen dut. Orain hasten darrela egiten zirkunferentzia bat bezala, baina ez da zirkunferentzia izango. Baina bai esaten du zehaztu erradioa. Zenbakiz jar dezakegu edo elkarrune edo nahi dugun puntu bat. Beka, hanik esango dut hau dala, elkarrunea. Bale, orain hasten da hau mugitzen, bai? Orduan, esango diot hemendik, ona, adibidez, hemen duzu, zein norabidean egingo dugun lehenengo klik, eta gero, betik gora kontrakoa egiten badut, lehenengo hau eta gero bekoa, bai? Hemendik, graduak bezala igual, zerotik gora. Orduan, imaginatu nahi dute hemendik, onartino egin dezaket hau, eta gero moztu, baina luzeagoa da, limitea, hau beste bideoan ikusi dugu, epa, moztu, hau da limitea, taka, ez da luze, esateko, baina, bueno, bestela zer egiten dugu, arkua, erradio hau, eta honen gainean nahi badugu, pues aktibatzen dugu entitatearen gainean, Hemen hasten banaiz batzutan beste aldera pasatzen da, mugitu entitate horren gainean, entitatea da limitea, Oda ikusten duzu bezala hor ez da mugitzen, baina hasten banaiz hurbiltzen batzutan zailagoa da, entitatearen gainean egin klik, entitate honetatik, entitate honetara. Eta klik, eta horrela egiten dira arkuak. Bai? Beste modu baten egin daitezke, baina beste eriketaterako azalduko dugu. Bai, venga.